Eta orduan kajea emiten zan, edo oe ganean, edo... Olezko kaji ikeben zerran egeben. Bai. Bintiaute ben baltzak izaten zin. Baltzak. Bai. Gurutze bat bintetzen ganien. Bai. Da ez kristelik eta zebez. Orduan kristelarik eta esan egoten. Orduan gorpua sartzen zanean gero ja esan ikusten. Parkatu? Habituaz. Bai. Gizonak eta baianak. Komentu eguten zan. Bai. Eta monjak eukezan. Eta zeixeten zan, euren monjan... Estilokue, baina, klaro. Iguela ez baina... Bai, marroia izeten zan edo zuria. Orduan hori, zeuen denbora guztien ezetu dozue, habituarena hemen. Ama ez, baina haikebe bai, haikebe habitua zantzizan. Bai. Eta nor arduratuten zan horregaz, noke aukiten eban gorpue jazteko ardurea? Etxekoak izeten ziren? Pentsa geu jazten duen, gaite amaketan joan ziren duen. Bai. Jostima usoko